Hauteskundeak pasa eta 48 ordura gaur arratsaldean emango ditu Patxi Lópezek azalpenak, baina aurretik bere alderdikideek behin eta berriro azpimarratu dute Lópezek euskal politikagintzan jarraituko duela. Continuar siendo el líder de los socialistas vascos. No tiene otra cosa en la cabeza. Madrilgo senatuan berriz diote jarduneko lehendakaria senatari autonomiko izendatuko dutela. Sozialisten esanetan, bilanak Euskadikoa eta Madrilgoa uztartu daitezke. Bart, Euskal Telebistan Jose Antonio Pastor sozialistak azpimarratu zuen lehendakari ohi batek oposizioan ere lan egin dezakeela. En otras comunidades autónomas y en otros ayuntamientos es una moneda corriente que quien ha perdido, que el jefe de la oposición. Euskal Telebistan baita Arantza Quiroga Popularrak argitu du Euskadiko Popularren babes osoa duela Antonio Basagoitik. El apoyo de Madrid está fenomenal, pero lo que tiene más importante Antonio Basagoiti es el apoyo del PP vasco. Alderdi barrutik eta kanpotik entzun dituen kritiken aurrean Basagoiti berak aurreratu zuen ez duela dimitituko. Yo no voy a dar una espantada. Hori bai Popularren burua ez da berriro aurkeztuko Euskadiko Alderdi Popularreko zuzendaritzara.